Nork esango zigun orain urte batzuk, hondakinen kontua lehen mailako gaia izango zenik gurean. Mundu mailako kontua dugu lehen gaien urritasuna, planetaren etorkizuna, eta ingurumen mailako lehentasunezko arazo eta ekonomikoki dirutza handia suposatzen duen gaia bilakatu da hondakinena. Lapatz zabortegira bideratzen genituen gure hondakinak, beira, paper eta ontziarinen gaikako borondatezko sailkapenean genbiltzala. Eta gogoratzen arrua bea Gipuzkoako erraustegia eraikitzeko aukeretako bat izan zitekeela jakin genuen eguna? 2003an gertu sumatu genuen zestoarrok erraustegiaren mamua. Eta askotan arriskuak irekitzen dizkigu begiak. Ba omentzen beste modurik gure hondakinak era arduratsuagoan kudeatzeko. Alik eta gutxien sortu, berrerabili, alik eta gehien sailkatu eta birziklatu. Azken urteetan giroan arrastu eginda Gipuzkoan gai honen bueltan. Baina Gipuzkoa osoan? Ez. Bada herri txiki bat akordioan eta adostasunean, inolako gatazkarik sortu gabe, herritarren parte hartzearekin, mai baten bueltan, hitz eginez eta borondatez, sistema bat antolatu eta inguruko emaitza onenak lortzeaz gain, kexa gutxien jasotzen duena. Zestoa. Berau balioan jartzea dagokigu. Hondakinen 127 gaikabiltzetik, 173 biltzera igaro ginen, eta oraindik badugu zer hobetu gainera. Ziur gaude, aldaketa txiki batzuk eginez, 180 erraz gainditu dezakegula. Baina arazo bat daukagu. Udal gobernuak sistema aldatu nahi du, kosta ala kosta. Merkeagoa eta erosoagoa izango den sistema dela diote, eta gainera emaitza berdinak emango menditu. Baina azter dezagun kontua sakonago eta jar ditzagun argudioak balantzan. 2014ko ekainaren 30ean jarri zen martxan zestoako atari zatariko bilketa sistema. Hilabetetako parte hartze prozesuaren ondoren, hondakinen mailan adostasunez erabakitakoa. Bertan zen orduan zinegotzi eta gaur egun EAJ-ko alkate den Jose Mendizabal ere. 2015ko abenduaren 3ko udal batzarrean, zestoako udalak hitz eman zuen sistema aldatzekotan hondakinen maila deituko zuela lehenik, bertan kontua aztertu eta aldaketaren nondik norakoak hitz egin eta adosteko. Hilabeteak pasa ondoren, emandako hitza jan eta sistema aldatzea erabaki zuen 2016ko maiatzaren 26ko udal batzarrean. Nola liteke adostutako bilketa sistema batek bi urte iraun eta oraindik nolakoa izango den ere ez dakigun sistema berri batera kondenatzea beste 20 urtetarako? Adostasunik gabea, herritarrok kontuan hartu gabe eta emaitza onak emango dituen ere ziur ez dakigunean? Hau ez da egiteko modua. Beste zerbait merezi dugu herritarrok. Hondakinen maila biltzea eskatu dugu 720 herritarren izenean, baina ez digute kasurik egin. Mozioa aurkeztu dugu, baina atzera bota da eskaera. Emandako hitza ez betetzea eta herritarron hitzari jaramonik ez egitea gauza oso larria da. Merkeagoa izango men da, baina ikus dezagun. Oraindik ez da aurkeztu sistema berria. Zehaztu gabe dago, eta nola ziurtatu dezakete horrelakorik? Etxea telatutik hasi dute, udal gobernuarentzat garrantzitsuena sistema aldatzea izan da. Zer egin ondo ez badakite ere. Eta behin aldaketa onartutakoan, erabaki nahi dute hau edo bestea jarri. Nola hitz egin dezakete gastu ekonomikoaz, zer egin nahi duten oraindik zehaztu gabe dutenean? Gainera, azken berrien arabera, gaur egungo sistemaren kostu kopuruak ere aldatu egin dira. Mankomunitateak zestoako udalari hainbat diru itzulketa egin berri dizkiola ba al zenekien? Besteak beste, egungo sistema uste baino merkeagoa izan da. Aurreikusi baino gastu gutxiago izateaz gain, aurreikusi baino diru sarrera eta hobari gehiago izan ditu. Ondorioz, 100.000 euro merkeagoa izan da azken urteko gastua. Edukiontzien sistemak eskatzen dituen inbertsio handia kontuan izanik, eta emaitzak kasurik onenean ere gaur egungo berdinak izatera iritsiko balira, ditugun datuen arabera aldaketa garestiagoa izango da zestoarrontzat. Hemen
emaitza berdinak lortuko direla esan da udaletik. Zertarako aldatu sistema emaitza berdinak emango baditu? Ez du ez hanka eta ez bururik. Zertarako arriskatu? Eta gutxiago bereizten bada zer? Landagunetan edukiontzien bidez ekarpengunetan biltzen da eta demostratuta dago kubo sistemarekin alderatuz emaitza kaskarragoak lortzen ari direla. Mankomunitatearen laguntzaz, egin genuen hondakinen karakterizazio emaitzak horren lekuko argia dira. Kubo sistemak edukiontzi sistemak baino emaitza hobeak ematen ditu zestoan. Nora goaz orduan? Aurrera goaz, ala atzera egin behar dugu. Beraz, erosotasunaren argudioa gelditzen zaigu. Zer da erosotasuna baina? Ordu librean hondakinak ateratzeko aukera? Udaletik agian organikoa eta errefusa egun jakin batean ateratzeko asmoaz jardun dute ezer zehaztu gabe. Hortaz, ez dago garbi ordu librearena ere horrela izango denik. Eta hala baritz ere zer? Kuboak etxe inguruan nahi ditugu. Edukiontziak berriz ez. Edukiontziak alik eta urrutien. Hondakinak etxepera jaistea baino erosagorik zer dago ba? Egungo sistemarekin oso gustura gaude. Hobetu daiteke eta balioan jarri behar dugu. Aldaketarik bada adostua izatea eskatzen dugu. Ez dugu inposatutako aldaketarik nahi. Aukera bat merezi dugu. Horregatik herritarrongana zuzentzen gara. Batetik sinadura gehiago bildu nahi ditugu. Dirudienez, orain artekoak ezpaitira aski izan esan nahi duguna kontuan hartua izateko. Eta deialdia luzatzen dizuegu abenduaren 17an plazan egingo dugun elkarretaratzera gerturatzeko. Ondo egiten jarraitu nahi dugu gure ardura delako. Ondo egiten jarraitu nahi dugu merezi dugulako. Guk ondo egiten jarraitu nahi dugu. Eta zuk?